Egoera konplikatua da, benetan, eta ez da berria. Badator aspalditik datorren gai bat da, eta gainera globala da, ez da bakarri Zaratamon gertatzen dana. Arkotxan, hain zuzen, orain dela urte bete, 2024ko martxoan ja hasi ziren pertsona batzuk babesa bilatzen Outokumpeko enpresaren hondakinetan, beste enpresa batean ere hartu dute babesa, eta horrek okertu egin dauz bertako jendearen bizi baldintzak eta giza harremanak Arkotxa auzoan. Oso kezkatuta gaude, lapurketak egon dira, jendea oso urduri dago ere, eta gauetan egiten ditugu horrelako patrullak bai, guk egiten ditugu gure patrullak gure auzoa delako, eta hemen ez delako inork etortzen. Plena dago, egon da, eta gai ordenan Arkotxa ez dago, Arkotxaren arazoa ez dago orduan. Zer egin dezakegu? Hona etorri, alkateak ikustea, gure kezka nagusia ikustea. Fabrikentzako irtenbide bat aurkeztea eta egitea. Jendea hortik kentzea, eramatea beste edonora, eta guk lasai egotea. Fabrikak oso txarto daude, eta beraientzako ere egoera oso larria da. 3 arlotan landuko dugu egoera udalaren aldetik. Lehenengo puntuan edo lehenengo eremuan seguridadea bermatzeko ertzaintzarekin harreman estuago bat egingo dugu. Inguruko herri batean egin duten programa baten ondorioz, egoan inseguridade arazoa desagertu da edo behintzat gutxiagotu egin da. Eta esan digute, hemetik aurrera, hori Zaratamon aplikatuko dutela programa hori. Bigarren arloan, gizarte zerbitzuen alorrean, bertan dauden persona hoiei aukera eman ahal izateko gizartean integratzeko, Zaratamoko gizarte zerbitzuetako teknikariak Galdakoko teknikariekin harremanetan hasi dira eta elkarlanean egingo dute. Galdakoko migrazio eta etxebizitza teknikariek eta Zaratamoko gizarte zerbitzuetako teknikariek lan komun bat egingo dute aukerak eskaini ahal izateko egoera horretatik ateratzeko pertsona horiei. Eta 3. arloan da hirigintza arloan. 2017tik badaukagu martxan, hori plan orokorraren, hirigintza plan orokorraren moldaketa puntual bat abandonatutako orube horretan zonalde industrial berri bat eraiki ahal izateko. Eta orain datorren astean bertan bilera bat egingo dugu, 18an bilera bat egingo dugu Bizkaiko Foru Aldundiarekin, hor daukagun Arkotxako sarbideari irtenbidea bilatzeko